Kontseiluak erabaki du milioi bat eunda iruita euro gehiago bideratzea basoen manteneurako, hobekuntzak eta garapenerako. E, ekinmenak gainera oso harrera oso ona e, izan du sektorean, beraz horreatik gehitu dugu milioi bat gehiago, oroar 5.000 eurotaz ari gara, Behatzi mila baso jabe inguru daude Gipuzkoan, eta lurraldean dagoen baso masaren euneko larogei zaindu eta kudatzen dutenak.